Gaztean nintzan nian denbora batian, ezin nintzan sosegau ezkondu artian. Ai, oi, aine ezkondu artian, gaztean nintzan nian denbora batian. Txio arbola gainean, txoria txio arbola gainean, zuri kantatzen dizu nere oian ian, ai oiaine nere oian ian, txoria txio arbola gainean.
dozuenez, hemen gaude Jai Alai frontoian, Plentzia eta Gordizko Gazte Asanbladak antolatu duen jai berri honetan, inauterietan. Eta hemen dekogu Plentzia eta Gordizko Gazte Asanbladaren kide bat, asaltzeko nolabait, nola joango dan eguna, zelan izan da antolaketa eta dana, bai? Lehenik eta behin eskertzea lagundu gaituzten jende guztiari eta posible egiteagatik lehenengo inauteri tematikoak. Udaletxeari mi esker, baita Artedametako txekoari eta hainbat jendari, batukada, trikilariak eta eta Plentziko gazteik animatu dira eta parte hartu dute. Azkenean gaztei gabe hau ezin da posible egin. Eta hori da... Bizkat, azken finean danon lana izan da nolabait eta emaitza hemen dekogu. Emaitza hemen dekogu eta ikus daitekenez emaitza hona eta gainera jendea parte hartzen ari da, jendea pozik, arazorik gabe, momentuz oso ondo eta oraindik geratzen dira hainbat gauza egiteko eta zelan amaitzen dagoen gaua. Gero gaua ja izango da gogorrago, baina ikusiko dugu. Baina hemen egongo gara. Beno, hasteko adibidez, nolakoa izan da jai guzti hau antolatzeko aurreko lanak, bai, nolakoak izan dira prestakuntza lanak? Bai, lehenik eta behin ikusi genuen, asanbladatan biltzen gara hori ostiralero zazpiretan, eta ikusi genuen Plentzian bazegoela arazo bat etxe bizitzaren inguruan. Orduan pentsatu genuen, honi buelta bat eman martzaio eta nola egin aldugu zerbait, alde batetik festiboa eta alde bestetik aldarrikatzeko. Orduan hortikan, atera esan, lehenengo inauteri tematikoak ospatzea, eta izan zen, hori, asanblada ostiralero biltzen eta buelta batzuk emoten, zer egin dezakegu, zer ez, ikusi genuen arazo batzuk zen 28an zegoen aurreikusita egitea, eta nola hauteskundeak ospatzen ziren batan, ezin nintzen genuen hemen egitea eta atzeratu genuen. Baina, hemen gaude danak eta izan da pixkat gogorra, gainera azken aste izan da pixkat danak alde batetik bestera, jende guztia mugitzen, proveedoreak, ez da gizer, musika taldeak izan da pixkat, baina, mentzat gaur dana ongi doa eta aurreikusitako moduan. Oso, no? Azken finean, zuk aipatu duzu moduan, inauteri hauen helburua aldarrikatzailea da. Zer da aldarrikatu aldo zuena jai honekin? Lehen esan duan moduan ikusi genuen Plentzian etxe bizitzarekin arazo bat zegoela. Hasi ginen datuak aztertzen eta benetan. Egoera nahiko latza da, etzen 156 hautsik da, eta hori, eta etxe 156 hori esaten dugunean baita sartzen dugu udako etxak, horiek bakarrik dauz okupatuta, hilabetean behin edo bitan, hilabete bitan, hori benetan datuak larriak dira, gero ikusi behar da baita, zein den gazteok daukagun soldata medioa, eta da 1000 euroa, eta hipotekatze presiotan daude, 800 eta 1000 euro artean, orduan, ezin dugu gastatu gure soldata guztia hipotekan, porque gero beste behar izan batzuk daukagu. Orduan, hori ikusita, egin genuen inauteriak, eta etxe bizitza eskubidea aldarrikatzeko, eta aldarrikatzen dugunan, etxe bizitza eskubidea aldarrikatzen dugu, ez etxe bizitza bat jabego pribatu moduan eukitzea, baizik eta etxe bizitza hori bermatzea, leku bat non pertsonen behar izanak asetzen dauen. Eta hori, esaten dugunean, ez dela jabego pribatuan, desberdindu behar da jabego pribatua eta pribazitatea. Eta hori alokatzen dugu, eta honi aurre egiteko zenbait neurri aldarrikatzen ditugu, besteak beste, alokairu soziala, etxe ugari dituzten jendei zigor fiskala gehitzea, ez saltzea terreno publiko gehiago zen, eta gero ez eraikitze gehiago, porque ikusten dugu badaudela etxe bizitza nahikorik, eta ez dugu ikusten beharrezkoa etxe bizitza gehiago egitea. Eta eskatzen dugu baita honen inguruan eztabaida herritarra eta parte-hartzailea bultzatzea guztion artean honi aurre egiteko. Bale, eskerrik asko Aitor, eta ondo pasa, egun luzea daukagu oraindik aurretik, espero dugu orain arte joatea dana oso ondo pasa. Eskerrik asko zuei eta mila esker ere,